Kaixo, hau bideopost bat da nire ikasleentzat eta ariketa baten berri edukiko duzue, ez bakarrik informazioa jaso, baizik eta gero bakizue PDF bat topatuko duzue eta PDF horretan dagoen ariketa burutzeko ahalegina egin beharko duzue eta egin ere bai. ETB-en eta telebistetan eta irratietan erabiltzen diren esaldietan askotan agertzen dira jende izenak eta herri izenak. Ariketa honetan, PDF-an dagoen ariketa honetan, hain zuzen hor 6-7 esaldi dituzue eta 2 aukera daude esaldi bakoitzean. Esaldi bat gaizki dago, ortografikoki gaizki dago, eta bestea ondo. Beraz, zuek esan behar diazue, ipini behar duzue, zein dagoen gaizki eta zein dagoen ondo. Pentsatu mesedez, ortoepia edo ortologia landu beharko duzuela behin amaitu eta gero. Ez da bakarrik ortografikoki zuzen dauden ala ez, baizik eta gero ondo ahoskatu behar. Hor dituzuen erak edo moduak. Beraz, deskargatu eta jende izenak eta herri izenak zuzendu.